Duda razonable Sarobeko tauletan ikusi ahal izan dugun azken antzeslanaren izenburua da. Joan zen azaroaren 26an eskaini zen Baiben Produccionesen eskutik. Borja Ortiz de Gondra gidoia arduratu da eta hauxe da Duda razonable antzeslanaren abiapuntua. Olga kazetaria eta Javier unibertsitate irakaslea beraien etxean afaltzen ari direla, Luziak etxea garbitzen duen emakumeak arratsaldean aztuta utzi duen telefono mugikorra jotzen hasten da. Olgak telefono hartu eta gizon baten ahotsa entzuten du mehatxu gogorrak esaten. Zuzen jokatzen ari delakoan Olgak Luziari entzundakoa esaten dio, baina Luziak tratu txarrik jasotzen ez duela dio, naiz eta Olgak duda ugari dituen, haren besoa igeltsatuta dagoelako. Laguntzarik nahi ez duen norbait lagundu behar aldu edo gai horretan hobez sartu Javierrek proposatzen dion modura. Duda razonable lanaren zuzendaria Josep Maria Mestres da eta taula gainean Ana Pimienta, Marcial Álvarez, Marta Poveda eta Mariano Benanzio ikusi ahal izan genituen. Nada.